Sarean edizio berria eta gaur kasu honetan urte berria hasten dugu. Sarean urtearen lehenengo edizioa delako. Hau, badakizue normalean hasten garela ekitaldi batekin CES dena. Baina, spoiler, ekitaldi batzuk ja desagertu dira gure mapetik. CES ez da izan, baina bueno, hor dago beste urte batzutan bezala ez dagoela oso potente, baina mantentzen dela. Bertoko ekitaldiak ditugu baita komentatzeko, hori ja gero izango da berrien atalan. Baina, bueno, badakizu erokorrean hemen sarean teknologiari buruz hitz egiten dugula. Espero dugu gure gabonetako berezian ez bezala gaur Meta eta Facebook buruz ez gehiagi hitz egitea. Saietuko gara, baina ez dizuegu ezer prometitzen azkenean, haiek direlako zurrumurroak eta kontuak sortzen dituztenak. Dena den, esandakoa, hurrengo orduan, sarean honetan, teknologiari buruz hitz egingo dugu, beraz, nahi baduzue, egin dezakezue gurekin bat. Az gaitezen. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Azken saioetan Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Nahiko nahastetxuak gaude, Ez dakit, bueno, claro, podcasten ez genuen jarri, orduan suposatzen dut ez duzula gure gabonetako saio berezi liruragarria entzun. Nahaztu ziren, bere momentuan komentatu genituen berriak gabonetako kantekin. Bueno. Modu arraro batean. Uste du gauza okerragoak egin dugula. Bai. 11 ja denboraldi hauetan. 12 denboralditan. 11 eta hau. Eta hau, 11 gehi bat. Bai. Denboralditan gauza raro asko egin ditugu. Hori ez da raro nahi izan. Hori egia da. Baina, bueno, saioaren normaltasun hori pizkat pusteko egin genuen, irrati bat sintonetzen duzun bezalako soinutxoari jarri eta bueno, berria justu bukatu baino lehen soinu hori sartzen zen eta gabonetako kanta bat eta horrelako zerbait. Orduan horrekin jokua egin genuen irratietan batez ere gabonetako edukiren bat izateko. Neko importantea izango da, batez ere, badakigun beti gabonetako edukiak desberdinak izan beharko dira, zeren eta lehenik eta behin aktualitatea askotan jeisten da, sektore askotan, eta bestelakoetan jendea oporretan dago, eta ez daukagu hainbeste disponibilitatea, gure familiekin egon behar gara, batzutan nahi eta beste batzutan nahi gabe, baina
Baina horrela da. Gutxienez ez beti ikusten dugu hainbat egunetan telediario edo aldizkarietan eta berriak, osea, bera dijo hastela eta azkenean loteriako zozketa etorri da, urte berri honez dakizen bat herrialdetan, behin loteria ja egiten umea jostailua jolasten eta jostailuekin jolasten, eta ja, uste dut edozein urtetan jarri luketen pasaden urteko berria edo pasaden urteko berria edo orain dela 10 urteko berria eta ez genuen desberdintasunik aipatuko. 10 urteko berria agian ez duela 10 urte ez zelako definizio altuan emititzen. Baina horretaz aparte, pasaden urteko irudiren bat jartzen baduzu. Esan alduzu COVID dela eta kamera zaharragoak hartu behar izan dituzula eta igual kuela. Hori ez da itzakia. Bueno, dena den, hasieran ere gauzatxoak nahaztu ditugu, batean hor lizentzia jarri dugu. A ber, aldaketat daude, bale? Saio honetan bi aldaketa egongo dira. Bata ez dago prest, orduan saio honetan konkretuki edizionetan ez dira ez da egongo, baina bestea bai prest daukagu eta gure kontaktu jingle hori maravillosoa ja eguneratu dugu. Aurrekoari agur esan diogu, ja zentzurik gabeko gauzak esaten zuelako. WhatsApp, Telegram, zer? Bueno, Telegram, vale, baina WhatsApp, gu WhatsApp erabiltzen, hori ez dauka zentzurik. Eta gauzatxo modernoagoak jarri ditugu, eta ordenez aldatu dugu, bukatzerako. Bueno, baina ez gara inbeste modernu bihurtu, oraindik ez daukagu TikTok akontua. Ez, eta, bueno... Ez. Urrengo programan sarean zehar challenge. Ezin du gehiago TikTok egin. Ez. Baina, bueno, bai, gauzatxo batzuk aldatu ditugu. Urte berriarekin presentzia pizka bat gehiago izateko eta politago jartzeko gure programa maitia. Eta programa maiti hau berrien atararekin hasiko dugu. Hasieran kontatu dudanarekin, CES 2022arekin, ezta? Bai, urte berri baten hasieran, noski gure lehenengo ekitaldia Las Vegaseko estatu batuetan kontsumoko CES elektronikarako erakusketa egin izan da. Sektore teknologiko lehen azoka nabarmena eta izan da urtarriaren 5-tik 8 modu presentzialean eta baita ere digitalean. Modu mixto hau gehiago ikusiko dugun modu bat izango dena. Uste dut etorkizuna, esan dezakegu ez da realitate virtuala oraindik edo bai edo ez, baina feria modelo mixto hauek bai dira. Ekitaldi mixtoak, bai, zehorrenik. Claro, marka batzuk, adibidez Samsung, TCL, Amazon, Sony, LG edo HP esan zuten. Gu Las Vegasera goaz, beste batzuk Amazon, Twitter, Meta, AMD, OnePlus edo Lenovo nahiago zuten bere enpresetatik egitea aurkezpenak, kasu batzutan ere bere etxetatik, orduan hori egin dute. Las Vegaseko hiztegi hartuta ez zuten apostua egin nahi. Hori egia da. Apostu hori buruz hitz egiten, ez dakit produkturen bat edo orkezpenen bat ikusi duzun, apostu egingo zenuke produktu baten alde edo? Ez, kontzeptuak batez ere. Etorkizunerako kontzeptu batzuk aurkeztu dira, badakizu askotan ikusten dugun azesean direla marka asko kontzeptuak erakusten ia deia pizka bat lortzen dut edo atentzio pizka bat lortzen dute edo arreta pizka bat kontsumitzaiengan, baita ere aurkezten dira produktuak, bukatutako produktuak, baina batez ere promesa asko ikusi ditugu, batzuk dakigunak, beste batzuk agian ez hainbeste, batzuk hilabete gutxi daukate eta beste batzuk urte batzuk, baina nahi baduzu pizka bat errepaso egin dezakegu ze promesak edo ze kontzeptu etorkizunarako kontzeptuak aurkeztu diren edo zertaz hitz egin den
CES honetan. Garrantzitsuenari buruz. Garrantzitsuena berriro ere bueltatzen da 5G konektibitatean. Hau da, 5G konektibitatea ja etorri da gure bizitzara, suposatzen da guztiz edo ia guztiz garatuta dagoela, eta urrengo urteetan edapena bukatuko dela gure herrialdean, adibidez, badakizu ja, hainbat konpainia, eskaintzen dutela, konpainia telefonikoak, noski. Bai. Eta, bueno, telefonoak ez guztiz, baina produkzioa masan hasiko da egiten teknologia honekin. Orduan, suposatzen da, urte honetan zabalduko dela, batzuen zorientasunerako eta beste batzuetan, agian ezen beste, ez bakunarekin, baina bai cesarekin etorriko da 5G. En fin, eske 5G aipatzen den bakoitzen gogoretzen naiz bakunaren movida buruz eta eske zintu gehiago baita ere kontu horrek. Urrengo kontzeptu bat, adimen artifiziala. Adimen artifiziala. Inkesta baten arabera, Amerikako estatu batuetan, 10-8 erabiltzaile nahi dute adimen artifiziala gomendioak ematea, zer erosi, edo bere etxea garbitu, edo kontsejo nutrizional, edo kiroleskoak ematea, hau da, adimen artifizialen lagunak bihurtu nahi dira. Eta badakigu zenbat garatu den Alejandra eta bestelako adimen artifizialeak, laguntzaileak, bai, eta baita ere, jakin dugu nola, kotxeetan autonomoagoak bihurtzen dira, edo bestelako makinak baita ere adimen artifizialea bereganatzen dute beren lana hobeto egiteko. Orduan, adimen artifizial gehiago ikusiko dugu urte honetan eta urrengo urteetan. Bai. Beste kontzeptu bat, hau oso leuna, metabertsoa. Metabertsoa edo badakizu momentuz kontzeptu oso leun bat da. Facebook hartu du bere guda, bere armak eta bota du hor lehenengo bomba bat eta gehienezkoak esaten dute humo dela eta oraindik aukera asko dauke, hainbat aukera promesa bezala. Orduan, ezin da asko esan, baina bai egia da saiatuko direla horrengo 10 edo 20 urtetan esperientzia inmersiboak garatzen eta hardwarea publiko osoarentzako bihurtzen. Baina hori promesak dira, ez da asko esan. Urrengo 10, 20 edo ez daki gu zenbat urtetan. Ni hemendik aurrera metabertsoari euskeraz esango didot keabertso. Gaztelaniaz ez da hain ondo geratzen, begira. Esaten behar diagu humoberso ez, baina keabertso? Keabertsoa. Bueno, beste kontzeptu bat, 5G-arekin eta adimen artifiziala zerikusia dukena da, zure etxea eta hiri inteligenteak. Hau da, dispositiboak, Internet of Things eta bestelako tresnak garatzea, lehenik eta ben kontatu dugun bezala, zure etxea adimen artifizialarekin gehiago modu automatiko batean funtzionatzeko, eta gailu artifizialak eta gailu inteligenteak garatzeko, eta baita ere, zure hirian bestelako, goratzen dut orain dela hilabete asko kontatu genuena zure kotxeekin erlazionatu aldiren semaforoak, adibidez, edo bestelako sistemak non aprobetxatu aldira honelako teknologia. Hau da, plataformak zure etxeko energia kontrolatzeko, noski teilatu solarrak, hainbat urte garatu direla, eta agian urte honetan izan daiteke lehenengo urtean non teilatu solarrak kontsumo handiarako ja banatzen dira, batez ere dakigunez energiaren presioa pixka bat saiesteko. Pixka bat saiesteko. Ez dugu esango... Pixka bat gora joan dela. Ez, bueno, pixka bat... Barkatu, inciso. Badakizu, pasaden nire etxeko elektrizitatearen faktura zenbat izan zen pasaden iraian. Zenbat? 80 euro. Bai, 80 euro. Urrian, 126. Eta hori urrian. Eta iraian eta urrian. Eta abenduan. Pentsa zenbat izango den azarokoa eta ja abendukoa ni te cuento. En fin.
Hortik doazte tendentziak, teknologiazko tendentziak eta elkarrizketak batzuk esan dugun bezala epe laburrean ikusiko dugu nola garatzen dira, bosgeari buruz gehiago hitz egingo da urte honetan, teiatu solarri buruz gehiago hitz egingo da, adimen artifiziali buruz gehiago hitz egingo da, eta besteak promesak metabertsoa ez bakarri, baina baita ere bidai espazialak, edo turismo espazialak, non pasaren urtean entzun genuen nola Jeff Bezos handa espaziora eta espazio hotelak egingo dira, baina hori baita ere 10-20 urterako proiektuak dira eta beti geratzen dira hor nebulosan. Bai, orokorrean bai. Bueno, ez nuen espero 2022ko kontzeptu hauek kontatzea, baina ja komentatu dituzunez, hor ziurrenik urrengo bukatzeko beste kontzeptu, azkenengo kontzeptu bat emango dizut. Venga. Janariaren teknologia. Janariaren teknologia de los alimentos. Bai, hori da. Eta horri buruz zer garatzeko, ez dakit, aragia, edo esnea, edo arrautzak, euneko vegetalak. Hau da, animaleak hilgabe, egin aldiren aragia, badakigu enpresa batzuk, adibidez Impossible Foods garatzen dituztela, hamburguesak ez daukatela aragi animala, hau da, artifiziala. Bai, aragiaren bezalazko proteinak erabiltzen dituzte, guztiz artifizialak, hau da, laborategi batean sortzen direnak, baina jan aldituzun proteinak, eta horrela horrelako hamburguesa bat egiten dutela, aragiak gakotzen artean sortzen dutela, baina artifiziala. Ez dugu hitz egiten ari, adibidez, nola esaten da? Nola esaten da sojaz egindako gazta hori... Bai, tofu. Ez dugu hitz egiten tofuari buruz edo horrelako alternatibei buruz, baizik eta aragi bezalazko gauzak direnak, baina aragia ez dena, Zaporea imitatu nahi dituzten alimentuak, baina alimentu hori izan baina laborategian eginda. Hori da. Osea, ez dira alternatibak, baizik eta imitazioak laborategizkoak. Honetan ez nago hain konbentzituta, baina baita ikusiko dugu, egia da, vegetarianismo... Gehiago itzegin egingo dugu teknologia hau buruz. Bai. Ziurazko. Horra doa mundua 2022 honetan ziurrenik. Baita ere, aprobetxatuko dugu momentu hau, 2022ra begira gaudenez, ekitaldiei buruz hitz egiteko, konkretuki eiruari buruz hitz egin dugu, baina baita ere gure gunean ospatuko den Bilbo Stack 22 eiruarekin hasiko gara, Borja. Bai, badakizue eirua munduko bideojokoen urteko azokari garrantzitsuena dela, gutxi gora beraz banaizokere kainearen hasieran ospatzen dela Los Angelesen, Amerikako estatu batuetan, eta anuntziatu du 2022ko edizioa egingo duela formatu digitalean soilik. Hau da, ez du Cesari imitatu formatu misto presentzial digitala, presentziala beste alde batera utziko du eta bakarrik zentratuko dira formatu digitalean, noski, pandemiaren egoerari buruzko kezkak direla eta horrela jakinarazi du, esan dudan bezala, azokaren antolatzaileak, eta horrela planifikatzen du, bertan behera ez usteko, eta jendea prestatzen azteko. Bai, azkenean aurre planifikazio hori izateko, orduan, aurkezpenak eta egongo dira pasaden urtekoak bezala, baina online, internet bidez, eiruko formatu hori mantenduz, 2008an ez bezala, ez zela eirua
egin eta beste ekitaldi batzuk egin zirela egun hoietan, kasu honetan, 2022an, eirua izango Bai, dugu. pasaden urtean baita ere egin zen bakarrik soilik online, ezta? Bai. Horrela, gainera estatu batuetan pandemia eta bakunazioa joaten bien erritmoa gaur egun aztertuta, logikoena da online egitea. Ekitaldiak pluralean komentatuko genituen atal honetan, gure gunean ere beste ekitaldi bat ospatuko delako Bilbostak, bueltan dagoelako bere 10. Ediziorako, pasaden urtean esen ospatu, orduan 10. edizio kontsekutiboa kakotxen artean, baina ez ospatuko dute. Kasu honetan Euskalduna Jauregian izango da, beti bezala 2 track izango dituzte, bata teknologikoagoa, bestea divulgatiboagoa, esango genuke. Haien artean metaversoari buruz hitz egingo dute hitzaldi batean, eta imaginatzen dut zu hitzaldi honetan Sheldon Cooper bezalako harrera hartuz eta horre hitzaldian dagoen pertsonari esan, ez dakizu zer saltzen ari zaren, hau da kea, guztiz kea. A ber, ni ez nuke hori egingo, gainera lehenengo momentutik Bea Martin hitzaldia emango duen pertsona esanten duelako erreflexio eseptiko-optimistikoa egingo duelako. Orduan, hildo horretatik bado, hau da, ikusiko dugu zer den hau eta kritikatuko dugu. Orduan, monologo bat izango da, esan nahi du. Monologo bat? Dakit, komediaren kluba. Ai, ama, agian ikusiko dugu, a ber, se esaten duen. Agian jingela aldatu beharko genuke, ja, Zuntzaren Zabalkuntza ez da komediaren kluba, eta orain... Ez Zuntzaren Zabalkuntza. Ez den Zuntzaren... TDT. Digitala buruzkoa zen. Ez verdad. Baina izango dugu komediaren kluban 2022an, 2023rako kanal guztiak definizio altuan emititu behar dutelako. Bai, egia da. Orduan, komediaren kluba egoko da. Ni pasaden egunean ikusi nuen frogetan dagoen lauka kanala. Bai, UHD bat eta UHD bi. Bai, hor daude, bai. Aste santuko ekitaldi oso onak emititzen dute. Bai, ez daukate eduki gehiago, dirudienez. Baina, bueno, hor usten dut proposamena nahi baduzu aldatu. Edo bestela, beste sintonia bat aurkitu aldugu metabertsori buruz hitz egiten dugun bakoitzen. Ostras, Regreso al Futurorena ez... We're in the man... Ez. Ze pentsatzen nahi nueni? Ez dakit. Bueno, bilatuko diogu sintonia bat. Ziurrenik, bizpairu berri gehiago sortzen badira metabertsoari buruz sintonia bat jarriko diogu. Dena den, gomendioa, Bilbostak, urtarrilaren 29an, Bilbon, Euskalduna Jauregian, bale? 2 track, bata teknologikoagoa, beste bat divulgatiboagoa, sarrerak salgai daude, presio, bueno, nahiko txan, ekitaldi hau izateko, egia esan da, 20 euro ordaintza ekitaldi honetatik, esango dizuet, niretzat presio justoa dela. Horrekatua dela. Eta sarrerak batez ere 2 taldetan saltzen dira, bata orokorra eta bestea dibertsitatezko sarrerak jarri dituztelako teknologiaren sektoreetan visibilitate gutxi daukaten sektoreentzako, hau da LGTBIQ, pertsona razializatuak, dibertsitate funtzionala dituztenak, emakumeak eta bar. Orduan, ekitaldia interesatzen zaizue, beste urteetan komentatu dugun bezala, bere webgunea bilbostak.com, begirada bat bota, oso interesgarria dagoelako aurten ere.
Legeari buruz hitz egingo dugu hurrengo berrian, teknologiaren sektorean, baina baita ere beste sektore askotan eragina izango duen aldaketa egin delako urtarrilaren lehenengoan. Bai, kontsumitzailearen legea hain zuzen ere, bat marra 2007 errege dekretuaren aldaketa, eta dekretu honetan 3 urtera arte luzatzen da garantia erosten diren produktuaren legezko berme hori eta telefono mugikorretan, adibidez edo ordenagailuetan aplikatzen da. Orduan, urte honetan erosten baduzu horrelako produktu bat, badakizu bere fabrikanteak 3 urteko garantia eman behar dizuela, eta puskatzen bada edo arazo bat badauka, erreklamazio hori egin ahalko duzula. Hori, digamos, garantia orokorra dela produktu berrientzako, bigarren eskuko produktuentzako, enpresa batek saltzen baditu, urte bateko garantia EPA izan behar dute. Uste dut hau horrela ja zegoela? Gutxienez, kontsumitzaileak eta enpresak berme EPAren iraupen jakin bat hitzartu ahal izango dute, baina ezin izango da inoiz urtebetetik beherakoa izan. Oda, gehiago bai, baina gutxiago ez. Eredua jartzen, orduan, adibidez, portatil bat, kasualitatez, erosi baduzue, duela bizpairu egun Lenovoko webunean nire kasua kasualitatez den bezala, 3 urteko garantia izango dut hemendik aurrera produktu guztietan. Hau arazo bat da, niretzat eta uste dut pertsona batzuentzat ere arazo bat da, ni gordetzen dudalako garrantzitsuak badira produktuak, ez dakit ordenagailuak, bosgoragailuak, presio nahikoa izan duten produktuen kutxak gordetzen ditut garantiaren epe osoan, eta batzuk garantia baino gehiago. Orduan, 3 urtez gorde behar ditu kutxa guzti horiek, arazo izango da. Bueno, baina ez da nahitaezko gomendioa kutxa gordetzea, hau da, zu bakarrik produktu bera dela gailua izan behar duzu. A ber, ez galdu kutxa, hobetoa, eta noski hori garantia baino gehiago bueltatzeko eskubidea ez dela gauza berbera. Jendeak kontsumitzaileen eskubide asko ez du jakiten. Ez daki adibidez bueltatzeko epea daukala produktuekin, eta adibidez beren eskubidea baita ere daukatela dirua bueltatzeko, komertzioak esateko, ez dugu dirua bueltatzen, bale bat emango dizugu edo zein beste produktu erosteko, edo etorkizunean gure dendetan baita ere erosteko. Eta ez, legeak ez du hori esaten, legeak esaten du, ni eskubidea daukat, produktua bueltatzeko, eta badiot ezer egin txartu, hau da, produktua zegoen bezala badago, niri dirua bueltatu behar dizut, ordaindu dudana. Hau da, ez diferentzekin, ez gaztelera esaten duzun bezala gato por liebre. Claro, eta ordaindu duzun bide berearekin, zu aukeratzen baduzu beste bide batean, ni askotan egin dut Ikeara joatea, gauzatxo bat bueltatzeko, baina beste bat erosiko dudalako, orduan esaten diot pertsonari begira, ez bota diru hori nire txartelera, emaidazu bale bat justoren gastatuko dudalako. Baina horretaz aparte, eskatzen baduzu dirua bueltatzea ordaindu zenuen moduan, orain dela urte batzu bai esaten zuten tiketa gorde behar zenuela, noski hor erosi zenuena frogatzeko, hau da, nola dakit ni zu hori nire dendetan erosi zenuela, baina gaur egun ja aukera gehiago daukazu, hau da, zure produktua erosi baduzu denda online batean, froga 100% daukazu, hor zure erabiltzailearekin, eta gainera zure ordainketan metodo bat txartela izan bazen, ez dago hor lotuta dago guztiz. Argi eta garbi. Dena den, hori normalean, kutxa izatea eta bar, normalean da voltatzeko. Voltatzeko bai. Uste dut orokorrean 15 eguneko epea dela, ez du... Gutxienez, bai. Gutxienez. Garantiarako, hau da, hemen komentatzen duguna 3 urtekoa den berme epe hori,
normalean beharrezkoa dena da produktu bera. Bai. Hau da, arazoren bat badaukazu adibidez ordenagailu batekin, ordenagailuaren 3. urtean ez duzu kutxa izan behar. Gomendagarria da, bidali behar badiozu enpresaren teknikoari, hori, en fin, Ondo bidalita, bai. Hobeto bidaliko da, bere kutxa originalean. Edo pakete on batean, eta noski baita ere fabrikatzailearen gomendioa jarraitzea produktua erabiltzerakoan. Badakizu, hainbat produktu teknologikoan seilo batzu jarratzen diote, eta zu seilo hori apurtzen baduzu, oso zuzenki jartzen du, hau apurtzen baduzu, ez daukazu garantia. Edo garantia bukatzen da. Zure hardwareen barruan gauzak aldatzen badituzu, ez dizute, ja hori... Bai, bermatzen. Bai. Ez dakit hori guztiz legala den. Estatu Batuetan azken urtetan eztabaida asko izan dituzte honen kontuan. Intentzioa logikoa da, limiteak hor jartzea baita ere logikoa da. Ezin dugu esan, edozein gauza egiteagatik ja berma ez dagoela, eta baita ere ezin dugu esan, zuk produktuarekin zeo zer egin alduzula, eta puskatu eta gero garantia eskatu. Claro. Hori logikoa da, baina bueno, horretaz aparte... Hori dira arau orokorrak. Horiek dira arau orokorrak, eta, bueno, jakin dezazuten, orain, garantia orokor hori, 3 urtekoa dela Espainian ere. Eta baita ere, eskerrak eman gure superheroiari, ez daukagu sintonia, baina hala ere, Europar Batasuna, hau lege honen aldaketa, tortzen delako Europar Batasunaren direktiba zuzentarau bat dela 2019/777 bat. Odon, Espainiara etorri den lege hau Europar Batasunekin dator. Bai, gauza asko bezala, publizitatean jartzen duten bezala. Ez dakigu zenbat gauza egiten duen Europar Batasuna gure gain. Azken urteetan jartzen duten bezala. Gero Brexitak etortzen dira eta Europar Batasuna ez da eserako balio, bai. Azken urteetan publizitatean jartzen duten bezala, enjoy it from Europe. Bueno, Europatik eta mundutik eta gizon eta emakumeak jartzen ditugun limite guztietatik kanpo, nor dago? Elon Musken kotxea? Korrekto! Horrela da, ez da jangoikoa ez da inor, Elon Musk da, eta Elon Musk bada ere interneta zerutik ematen duena. Bai, Starlink. Ez daukagu horrela aleluia jartzeko? Ez, aleluia ez, baina nion jarriko nuke 2001 pelikularen sintonia nagusia dela maitzen da, Zaratustra. Ni jarri nahi nuen. Also Sprachst Zaratustra. Claro, zerutik badator. Ni egingo nuke txan. Baina, eke gainera, okeres banago, sintonia hori ez dauka eskubiderik. Hau da, musika klasikoa eta Straussen, Strauss? Strauss komposita. Aber topatzen badut. Also Sprachst Zaratustra. Aber, hau den? Bai, baina... Pizkat geldoa da, baina sintonia bat egite ez du ematen, baina justo parte bukaerako partea azken 20 segundoa jarri behar dituzu, baina bai, hor dago Elon Musk bere sateliteekin. Pam, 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 pam. Honekin bere egunen promoren bat egin genuen. Bai, egin genuen.
Egin Sarean genuen. Amarren garren denboraldiaren promoa egin genuen. Hori emisio jarraitzen du. Promo barrerian batean. Bai, ez da izarra. En fin, bueno, Elon Musk, interneta emango duela baita ere Espainian, Bai. Starlink bidez, ezta? Bai, esan behar da modu mugatuan, eta are garestiagoa lehenengo beta testina aurkeztu zen kin alderatuta. Are garestiagoa? Bai. Jode. Starlink, SpaceXen satelite bidezko internet zerbitzua Espainian ja dago eskuragarri. Edozein eskatu eta kontratatu dezake. Zerbitzua Espainiako lurralde osoa zabaltzeko konpainiaren planak, telekomunikazio eta azpiegitura digitalaren estatu idazkaritza ontzat eman ondoren hasi dira gauzatzen satelitegin komunikazio maiztasunak erabiltzeko. Orduan, zerbitzua erreserbatzeagatik 89 € ordaindu zituzten pertsonei jakinarazten hasi die konpainia hau, oda lehenengo beta tester hauek. Erabiltzaile batzuek Twitterren kontatzen dutenez, Starlink posta elektronikoaren arabera zerbitzua dagoeneko ja eskuragarri dago, baina modo mugatuan eta garestiagoa izango da. Elbidea konpainiaren horrian sartzean, ordaindu beharko denaren zehetasuna hor zabaltzen dute, adibidez, ekipoaren prezioa, ia 500 €, Bai. Zerbitzua 100 € hileko, eta bidalketa 60 €. Hau dira, dakigunak, zeren lehen argitara zuten zifra, berberak dira. Baina, orain, hileko 9 € gehiago, agertzen da tarifa arautzailea gisa etiketatua. Konpainiak... Gainera, oso zuzen, eta gainera gaztelani zuzenegian jartzen dute merkatu eta Lehiaren batzorde nazionala lizentzia kostu bat esartzen du bai. espektro elektromagnetikora sartzeko zerbitzua eman ari zateko. Hori da, sateliteen internetoko zerbitzuak, Starlinkena kasua da, jabari publikoko espektro irrati elektronikoaren barruan dauden bandak erabiltzen dituzte eta baliabide hori konpainiei ematen zaie ustiatu ahal izan desaten, baina horretarako erabila lizentzia ordaindu behar dute. Eta horregatik, garestiagoa da, 9 € hilero, ja, uste dut, bestelakoa ordaindu baduzu, 9 € hilero ja ez dizu pobre bihurtuko. Bai. Baina... Gainera, deigarri iruditu zait, esteka bat jartzen dutela, konkretuki esanez, informazio gehiago eskuratu dezakezu tasa por reserva de dominio público radioeléctrico esteka honetan estatuaren aurrekontu orokorren proiektuan. Ale. Jan zaitez estatuaren webgunera begiratzea, hau zuzena dela. Bueno, pizka bat prezioa rekopilatuz daukagu 560 € aldi batean ordaintzen duzun ekipoaren prezio eta bidalketa, eta gero ja hileko zerbitzua dela 108 €, eta medetxi bederatzi, 108 € hilabetero. Teknikoki... Internet gutxienez ona izango dela. Hau bikasutan izan erabilgarri izan daiteke. Mendi batean bizi bazara. Point number one. Ez duzu zuntza inoiz ere izango. Edo, bigarren puntua, karabana batean jartzen baduzu hau, nahi duzun lekutan interneta izateko, gainera, hau satelite bidez denez, ez daukazu roamina, ez daukazu ezer. Orduan, munduko edozin lekutan suposatzen da funtzionatzen duela, orduan, karabana batean jartzen duzu, eta mundura ezagutzera. Nomada bat bazara, zure aukera hoberena izango da, 5G alde batera utzita, baina zuk esan duzun bezala, 5G zure herrialdean, eta... 5G ez dauka estaldura osoa edozein lekuan. Egia da, bai. Alemaniarrek bere momentuan leku finko batean bizitzen bazara, 5G edo hau? 5G estaldura izango duzu mendian? Depende, zure operai erkatu behar diozu. A ber, mendian bizi bazara, eta gertu dagoen iriren bat, lagunen bat badaukazu, radioenlace bat egiteko, eta hortik interneta hartzeko, bagian izango da zure lehenengo aukera. Radioenlaceak gurasoak dira, Inigo. Bigarrena, satelitea.
eta hirugarrena 5G. Ziurrenik. Buf. Zesan nahi nuen, ni? Ba hori, hau ez dauka romina, ez ezer? Bai, Alemaniarrek telebista digitaleko sistemak hartu zirenean 80ko hamarkadan. Ia Satelite telebista? Ia etxe guztietan aukeratu zuten satelite telebista jartzea, hori ez daukalako estaldura arazorik. Gora begira... Parabolika bat. Claro, gora begira jartzen baduzu parabolika bat, badaukazu. Ez dago stoporik. Estaldura, claro, orduan, hau berdin izan... Baina hemen arazoa da beren produktua jarri behar duzula. Nun nire etxean parabolika bat daukat, sobran, eta ezin dut erabili Starlink hau egiteko. Claro, maiztasunak, erabiltzen diren maiztasunak oso ezberdinak direla. Orduan, ekipoaren prezioa naita ez jan behar ditu. Bai, a ber, zerbitzu hau benetan estatu batuetarako pentsatuta dago. Orduan, imaginatu behar duzue, estatu batuetan estatu txikiena Espainia bezalakoa dela, eta estatu handiena ia Europa bezalakoa dela. Ja. Orduan, claro, zu Texasen bizi bazara, ziurrenik hiriburu batean ez bazara bizi, ez duzu internet izango. Osea, desertuaren erdialdean bizi bazara hor Texasen edonon, ez duzu interneta izango. Orduan, hau da haien irtenbidea honetarako. Produktu hau ez dago pentsatuta Europarako eta Europako biztanentzako. Hau, Ameriketarako pentsatuta dago, baina, bueno, kasualitatez, sateliteak edonon daudenez, Europan eta beste mundu guztian salduko dute ere. Hemen Espainian hitz egiten dugu Espainia utziarai buruz, baina Amerikako estatu batuetan Texas utzia. Hori badela utzik izatea lurzoru eta lurzorua. En fin. Hau guztia komentatuta, uste dut momentu orokorrean momentu aproposa delako berri askarretara joateko. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarrak hasiko dugu, impresori buruz itxeit, imprimagailuei buruz. Bai, tintazko imprimagailuetan ofizialak ez diren kartutxoak erabiltzea oso zabalduta dago gaur egun. Fabrikatzaileek prezio astronomikoak kobratzen dituzte tinta mililitro gutxi batzuengatik, eta beraz askok kartutxo ez ofizialak erabiltzen dituzte, jatorrizkoak baino 10 aldiz gutxiago balio dutenak. Baina, orain Canonek euskarri horri bat argitaratu du, eta bertan dio erdieroale eskasiak eragotzi egiten diela detekzio txipak dituzten kartutxo ofizial guztiak fabrikatzera. Hau da, txip horiek kartutxo bat ofizial gisa identifikatzen du, eta gainerako tinta edo toner maila erregistra dezakete. Hau da, beraiei egiten diete, esan ez daukagu txipak, eta ordun, lizentzia libre, erabili. Claro, mesedez, txip gutxi dauzkagu, orduan, mesedez, erabili edozein kartutxoa, eta ja konponduko dugu kontu hau. Dena den, argi dago, Canon azkenik beltza zuri gainean jarri duela. Eta ez daukagu musika transizorik. Oso ondo. Urrengo berria. Urrengo berria, estudio bat daukagu Kasperskyren inkesta bat. Gurasoek ia erdiek gurasoen kontrolerako aplikazioak erabiltzen dituzte. Bere seme alaben portaera digitala eta kontrolatu eta zaindu egin nahi dute, eta konkretuki 48% gurasoen kontrolerako aplikazioak erabiltzen dituzte. Noski, aurrek gailu elektronikako sarbidea dute gaur egun gehiago, eta esperientza praktikoa asko ere goizago hartzen dute. Orduan, inkesta emaitzaren arabera, noski, gurasoek eta familiak aurrek espazio digitalean duten portaera daukate arautzeko ardura nagusia. Halere, laurden batek baino gehiagok uste du baita ere irakaslek eta eskolek egin behar dutela, eta beste portzentai bat nagusia uste du aurrek beren kabuz izan behar dutela arduratzu. Ziur nago, azken bi datuak aipatu duzun arabera ziur nago, guraso batzuk nahi dutela
bere historiako momentu batean agertzea fanso eta fanso izatea bere seme alaba kontrolatzen duena. Es que de verdad, ezin du gehiago. Fanso! Bai, Simpsonek ez dakitenak Eta azken berria Google buruz. Bultatu da sintonia. Google buruz, Googleen bosgora gailu adimendu bate erosi duzu, ni bezala, funtzionaltasunak galduko dizu. Konkretuki, arrazoia da Googleek Sonos aurkako patenteen epaiketa bat galdu duela, eta hori bosgora gailuetako softwareen doikuntzak egingo dituela iragartzera behartu du konpainia hau. Orduan, eguneratu ondoren beharrezkoa izango da bosgoragailu bakoitzako banaka volumena mugitzea, taldearen volumenan kontrola erabili beharrean. Dirudienez, sistema hori bosgoragailu guztiak, bueno, bat baino gehiago badaukazu, bat bakarri badaukazu, eskatu. Baina bosgoragailu talde bat bazeneukan, Googleek zeukan erreminta bosgoragailu guztien volumena kontrolatzeko, kenduko duke, izan ere sistema hau, teknologia hau, Sonos patentatuta zeukan. Bueno, 21. mendeko arazoak. Osea, orain ez duzu slider bat izango zure bosgora. Baina Alejandrari ez da saio gertatu? Ez, Alejandrari saio gertatu, Alejandra ez daukalako hori. Titulol. Argi dago urtearen lehenengo programa dela, arazotxoak sortzen ari direlako, kostatzen zaigulako transizioak egitea, en fin, hau ez da nire lan oberena, por si acaso, badakit norbait entzuten badun programa hau hartzen badu referentzia bezala, ez da gure programarik finena. En fin, titulol, sorpresako berria nire ez dakit harridura, aserrea ez dakit, zer daukagu orain? Beitu inigo, bueltatuko gara komentatu dugun berri batera. Starlinki buruzko berri bat da. Ur pixka bat hartuko dut, mesedez. A ber, gutxi badirudi zenbat diru hor jarri behar duzun Starlinkeko produktu bat zure etxera eramateko, beste arazo bat aurkitu dute Starlink erabiltzaileak, katuak. Katuak. Bai? A ber. Osa, zu esan nahi dazu arazo bat dela. Starlink erabiltzaile batek Aaron Taylor izenekoa esan du. Starlink primeran dabil, katuek jakin arte antena parabolikoa babesleku bero bat dela egunotz hauetan. Eta erabiltzen dute hor claro. Sartzeko. Parabolika konzentrikoa denez, hor justu erdian konzentratzen da berotxo guztia, eta zure katua txakurraz duari egingo. Baina, katua bero dagoelako. Eta gainera, irudi batekin akonpaina zuen txio hau, irudiak auzoko 5 katu erakusten ditu, elurrez estalitako lorategiko Starlink antenaren gainean eroso jarrita. Borja, viral bihurtu den irudia. Jarri duzun berrian, bai, jarri duzun berrian, dago irudia. Badago, hau erakutsi behar dugu gure YouTube eta barreko entzuleentzako, hau da. Hau da egoera, bale? Hau da Starlinkeko handiago erakutsiko dugu. A ber, hemen. Hau da egoera, bale? Hau da Starlinkeko antena, horbean, bale? Eta 5, 1, 2, 3, 4 eta 5 katu Starlinken gainean. Esan behar dugu gauza bat. Hau meritoa da eta publizitate hona da Elon Muskeko produktuaren txat. Zenbat pisatu daiteke katu bakoitza? 10 kilo? Edo lako zerbait? Beste, 10. Zenbat pisatzen du nuke 5, 4. 5 kilo. Vale, 5 bider 5, 25 kilo daude antenaren gainean, eta antena jarraitzen du hor tanpitxi. Osea, ojo. Bai, beste posibilitate bat da, zue publizitatean jartzea Starlink, katuek maite duten gehiena. Katuek maite duten produktua. Ba, hau da egoera, eta hau da titulol, eta hau izan da berrien atala sarean zehar honetan. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da.
Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Ze polita gure kontaktuaren jingle berria, duela urte asko erabiltzen genuen sintonia bat berreskuratuz, baina bueno, beste tokea eman diogu, eguneratu dugu gaurko kontuak islatzeko. WhatsApp eta Telegram fuera eta aurrera Twitch. Bai, hori Twitch etorkizuna da. Twitch etorkizuna da. Zenbat aldiz esan dudan zerbait etorkizuna dela. Ez dakit, baina... Inork ez dizu kasurik egiten. Twitchen emotikonoa bat egin al zenuke edo sticker bat nik esaten ez daki zer etorkizuna da. Bai, argaizkitxo bat egingo dizut. A ber, kamera honekin. Etorkizuna da. Mikrofonoa hor erdian dago. Argazki hobeago bat egin behar dizugu. Sticker hori egiteko. Dena den Borja Arbós, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta berriak kartzeagatik eta bi aste barru teknologia gehiago. Hori espero dut. Eskerrik asko inigo eta entzule guzti hori, bi aste barru, entzungo gara. Baita ere, eskerrik asko Mikel Carmonari berrekuspen teknikoan dagoerako eta erratietan dauden ekoizpen eta teknikari talde guztiei programa honen emisioa posible egiteagatik. Gu bueltan egon gara bi asteetan, 15 egunetan, gutxi gora bera, leku berdinan irrati honetan eta podcastean ere bitartean, badakizue, sareanzehar.eus eta Twitterren sarean zehar ere garela. Eskerrik asko eta hurrengora arte, agur!